Datorren otsailaren 2 igande honetan Busturialdean estreinekoz Euskadiko cross txapelketa ospatuko da. Gernika Lumo eta Arratzu inguruan ospatuko da cross txapelketa eta 700 parte hartzaile espero dira. 9:30 hasi eta 1:00 arte izango da froga. Gernika atletismo taldeko Borja Korta bitarte presidenteak, Gernika Lumoko kirol zinegotzidan Jon Lejarragak eta Juan Anderez Euskadiko Atletismo Federazioko presidenteak egin dute aurkezpena. Lehengo nahi dut eskerrak emon Gernika Lumoko Atletismo Kluberi, oindala 6 urte hasi zinen proiektu bategaz, tamainoz 15 pertsona izen zinen, korrikalarizek, baina jentie gogoa lan egiteko eta oin, ondalaro gehi atleta deko zuez, eta hor ikusten da, txikize izen dabe, lan hon bat eitzen da nien, gauzek aurrera ataten dizera, orduan, zorizonak. Gero esan bier, mila herrikoia, duatloi txikize, abizadan eta gu bezue gara antolatzen izen dozuela, baina oingoan txapelketa hau antolatzie erronka oso garrantzitsua dela, zera Euskadiko cross txapelketia antolatzie. Esan txapelketa hau lehengo aldiz Urdaibaien antolatuko dela, Arratzun laguntza beukidogu, orduan Arratzuko alkati ez da izen etorri, baina eskerrape bai. Eta egin dozuen lana, zirkuitoa ikusgarritze da, lan pilo bat egin zue, dana organizetan, eta jentieri esan, 700 atleta etorriko diesela, pentsetan dela, pilo bat jente etorriko dela, eguraldi hona dau antolatute, pentsetan da ona ingo deuela, orduan, jentieri animeu, otsaiak bizen, domekan, goizeko 9:30 ordu bat erdizetara. Lehenengo nik detaile teknikoak emon baino lehen eskertu nahi dut, Gernikako atletismo taldeak hartu deuen interesa txapelketa hau antolatzeko, lehenengo aldiz, zinegotziak esan deuen moduan Urdaibain egingo da, eta hori da Euskadiko Atletismo Federazioaren helburu batez be crossean. Da, txapelketa honek zabaltzea Euskadiko lurralde guztietara. Ze tradizionalki, txapelketa honek Bizkaian egin dira leku konkretu batzuetan, gehienak, Zornotzan, Ortuellan, Bilbon, Gipuzkoan bebai, leku konkretu batzuetan egin dira, Lasarteko hipodromoan, gehien bat, eta Araban bebai, Laudion eta Amurrion. Orduan, benetan, ilusio handia niri emon eustan, jakiteak, Gernikako atletismo taldeak, txapelketa hau eskatu zeuela, lehenengo aldiz hemen Gernika Arratzun egiteko. Hori esan da, eskertu behar dabe bai, Gernikako Atletismo Klubak hartuko deuen laguntza guztia txapelketa bat antolatu ahal izateko, honen moduko txapelketa bat antolatzea, batez be kontutan hartuta, zirkuito bat prestatu behar dela, ez da benetan gatza da, eta lan asko behar da, honen moduko txapelketa bat aurrera, behar dan moduan aurrera ataratzeko. Seguru nau, ni datorren domekien itzelesko ikuskizuna ikusiko dugula, eta betiko moduen txapelketa hau izango dela Euskadiko atletismoaren jai osoa, neguko jai osoa, urtero izan dan modu berean.